Justo en paliza mate de 10. Y la va a hacerte. Kaixo launak. Kaixo. Zeinek esan zuen erronka, egingo dugu. Ai, a ver, esmatzen dugu. Prepatuta galtzeko. Ja, zera. Ea, ba. Oa, nik izakit. Zer esango goi. Arene. Ez, ez da arene. Eunate. Eunate. Ba... Zu? Eunate. Eunate. Eina berriz. Esti. Amets. Amets! Nik! Joiz. Olia. Ez, ez, ez. Lehenengo kapituloan festan. Horro indikan nao galduta. Indikan ez dakik guzerren. Pero, gero. Aukitzen ez. Amets. Festan. Festan. Festan, festan, bai. Mendiko festan. Bueno, mendia o... Bai. Merenderoko festan. Merendero, oida. Bat, amets. Hori? Amets, festan. Amets, zure semiak. Bere semiak festan, que no se entera. Bai, egia, bai, bai, bai. Ez da, zertu zenteak. Lili! Bat, bat. Ke? Nora? Esti? Ez. Olatz. Lili! Lili, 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 malenak. Aitonai, ostra, olatz ematen zuen, eh? Ja, baina esaten dio... Aitonak esate dio, malenen lagune egiteko eta esate dio aitonak ikustet. Ez dut lagune behar. Ez dut lagune behar. Bai, hori zamardu bai. Lilik, badakatrama. Lagunak behar ikusu, Laguna bila. Beti interneten ez. Geolokalizazio egin ez. Interneteko lagunak oso ondo daude. Ojo, baina lagun fisikoak ere bai. Itxaso! Eta gainean norak esaten dio, ez eman lako, zabat esaten dio? Itxaso, aztuna. Bai, jolako zer bai. Itxaso! Printzesei. Bakit. Matxelo. Ez, zure alabak. Zure alabak! Bai, esaten du, bai, aldageletan ezakin nola, zene, David titiekin gora eta bera. Ah, bale. Eta gorputza eta hola lantze deun, eta oso ondo gainean. Arri dago Matxelo ez dara. Zure alabak. Hombre! Hombre! Itxaso, itxasito, bai, bai, bai. Eta normala izan, uste duz. Eta kalotxik. Martxelo? Martxelo? Martxelo. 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 Esango zuen aztakei bat, eta geho, ni alo aliatu nahi, feminismoekin. Ni esaten dut hori... Esaten zunean, emakume, danak emakumea... Eskontatu gehiagi, Ez, Ni, nik esaten. Martxelo, martxelo. Ez que aliatu gana, ez. Ia da. Aliatu, kriston aliatu jatorra gana. Jatorra. Bai, ez. Itxaso. Ez, nora. Batxe do bestea, batxe do bestea. Saltza, saltza. Nora. Nora, ikatzen dio, baina zenbara. Nora, tio, asko, aki. Oso jarrita zabe. Oso. Olat. Bai, ez. Aiar, esan dezakezu pertsonaiak ezagutu den modu. Ai, Arene, azken aldean pospozik zabiltza. Hainbesteko postasunak nere honetik ateratzen hau. Olatz, Arene gatik. Olatz. Olatz, baina bueno, ezke, sarkaz morrekin. Olatz, horrela, iluna, hainbesteko postasunak... Bai, egia oso endo. Bai, olatz. Egia olatz, olatz. Ja, zukaz matuz. Beno, azkenian bat, bueno, bi, olatz eta nirea, asmatu dut. Bai. Joana Liliri. Male. Male Liliri. Osa, erratzen ez izenekin. Iru bat. Malen Liliri. Malenek Liliri. Aber, nesken tramada gorputzara, baina ez dago txulitarik, hola. Ez... Mutilak igual? Igual mutilak, igual... Igual... Amets. Aserre batian... Ola botako diela... Igual bai, porque amets tarteka pizka txulito da. Amets! Gorka! Hombre, gainera, guatzen naiz. Izan zela, grabatzen eskaileretan, goian, figuekin, geneukan, argia atxean, kamara guau, fok jaleo. Gorka. Gorka. Azten ganean mutilak berai basilatzen fizika suspenditu da belako. Fizika penkatu eta esate jo, fiziko txarra du ezagize, eta gorka. Zer eta zarizarete? Nahiko zenukete zude? Nire fisiko izan. Ara, bazten gela ara. Meh. Ai, Gorka. Oso politia zeago. Gorka.
Beldur. Guapo. Hor dago ederra. Aitxona. Hori Martxelo. Martxelo. Ez Albarok. Aitona, gerrata. Vale, vale. Ematen dionean ACDC-erako sarrera anerentzat. Ai, jo, Álvaro, itxiot. Aitak, Pello. Aitona, gure aitona, eh? Ez que, ae, pimpiz, no ha gustat zaion, musean, Bai. Pimpiz. Zer bigotza, Zer aktore puzka. Arenek, norari. Nerien. Arenek esaten dio norari, norak esaten du gurasoen artean daula movida. Eta... Eta orduan esatu, ba, esai zuzte ruizu eta ditu. Nora! Nora. Arene... Nora kareneri. Bai, Nora kareneri. Nora. Nora, baino, mayúsculas. Bai edo ez. Best friend. Nora. Hombre, Nora, a ver, no estamos zalantza iztik. Nora. Bai, Nora, bai, bai. Nik ez de torren azkaren zan, baina berdin pechatzen dut. Jonekin. Bai, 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 bai.